Aplikatu jozu honena. Ondo antolauta da, zita hartu berda gainea, orduan jendia pixkanaka ator eta oso ondo. Galdetzen dugu, osakidetzan en todo caso galdetzen dugu zema positibo dauden, zema negatibo daitezken, baina pertsona bakoitzak beria jasotzen du. Uste baina asko ez desagradableo, uste nun bi aukera ematen zituela bat aurkita ez dira zurretik, baina direktamente zurretik eta bixa bai. Nik uste momentu askotan ez gara konstiente ze puntutaino dakan iristia eta guen hemen herrian dakagola, nik uste jendea konstienteo izango dara eta askoz kontuz gehiokin ibiliko gara. Egonitzan tabernan eta gero tailerian ere han eman zunen gizonak eman du eta bilagatik espalde begiratu eta ni beti bezala, tailerien oso zorrotza da, egia esan da, maskari jakin eskua garbitzen deu, egunean gertatzen bazko bi aldiz edo hartzen diu bukarra dakau, no ez dakau, eta alderdi hortatik nahiko seguru sentitzen naiz. Eta hoi zen, bazter postitan, kamionia bakarrik kentzen dut, arnaz hartzeko. Hiru gauza simple ditugu iteko, dala higienia errespetatzearena, distantziak mantendu eta maskari erabili. Eta jendeak ardura hori bakoitzak bere bizkar hartu.